Figura zuzen uniformearen adierazpen grafikoa. Guk hemen badugula alde batetik denbora, eta gero beste aldetik posizioa. Eta orduan, guk jarri genuen lehenbiziko 5 segundutan oroitzen zarete nola dagoela geldirik. Eta orduan, geldirik baldin badagoen, guk lehenko... Segitu behar dugu guk gure adierazpen grafikoarekin. Hemendik zer egiten dute hurrengo 10 segundutan oroitzen zarete, guk... Zer egiten duzu hemen zuek? Venga, zatozten direkin orain bertan. Venga, ikasketa buruaren gana joango. Venga, ya bat. Shiristi miristi shala kikili sopolio plakeren urrupedan edo klikiki milikili klik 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 klik. Shiristi miristi shala kikili sopolio plakeren urrupedan edo klikiki milikili klik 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 klik. Shiristi miristi shala kikili sopolio plakeren urrupedan edo klikiki milikili klik klik.